Gotan pentsatzen dut, ze ondo ama izan nintzela, ze nire semek errotu naute. Ikasketak bukatu nituenean, argi neukan ama izan nahi nula. Ordun geratu nintzen, nahi genuelako, eta handik hiru hilabetetara galdu nuen. Eta kriston disgustoa. Bai, kriston disgustoa. Eta nire amatasunaren proiektua izan dira, ama lau urtean behin, aurdun geratzen nintzen. Horrela izan, ahigatzen zenean laugarren urtea, eta, bueno, bai, edo ez. Eta, bai. Hauki nuen eneko, eta ekaitzek bezituen hiru urte, ez, nire bikotearenak. Eta, bueno, ba, nahiko komplikatua izan zen, ba, bueno, dislexia zeukan, bueno, arazo pillo. Eta orduan, bueno, bi hauekin nahiko lan neukan. Orduan beti neukan hor gogoan beste bat, baina nuen momentua topatzen, bata gauza bategatik, bestea bategatik. Orduan joan nintzen atzeratzen eta momentu batean esan nuen bengaia, aurrera. Orduan izarrek aldea doka enekorekin 7 urte eta ekaitzekin 10. Amatasuna da, ez dakit, azken finean sortzen ditugu gure seme alabak, baina bakoitzak badu bere ezaugarri propioak, ekartzen dizkiguten gauzak eta ematen dizkigunak, ezke dira pertsonak desberdinak, orduan berez amatasuna, ez dakit. Niri gertatu zitzaidan ama izan nintzela lehendabizi ekaitzekin, ez zela nire semea, orduan errezago eta zailago neukan, ez? Alde batetik, bueno, noizean behin ez zegoen, orduan, bueno, pixkanaka joan nintzen, ez? Nik hartu nuen urte eta piku zeukanean. Baina beste alde batetik, nintzen ez bere ama, badakazu muga bat. Bere ama biologikoa. Claro, badakazu muga bat hor. Eta gero, gauza guztietekin bezala, gero transexualitatearekin gertatu zaidan bezala, gauza bat etortzen zaidanean berria, obsesionatu egiten ez horrekin, orduan dana zen amatasuna. Osa, nire bizitzan zan dana, ez dakit itxaldiak, liburuak, hau bestea, oso sartuta. Eta bai, lehen lana baneukan, kasetaria nintzen. Baina lanean ere estresatuta ibiltzen nintzen, etxekoak kudeatzen. Yeah. Neukan oso errez. Guk txertatzen genuen gure bizitza, hortan txertatzen gure amatasuna eta aitatasuna, baina txertatzen. Orduan, mugitu izan gara pila bat, joan gara leku askotara, egin ditugu gauza pila bat, eta gure hiru semelarekin. Bai, suposatzen zen, ja, bi mutikoen ostean, ja, alaba geneukala, eta, bueno, gerora, konturatu ginen ezetz, semea zela, eta bilaketa horretan ni ibili nintzen alde batetik bestera ulertu nahiean pentsa usela izar jaio zen 2009an. Igual 2011an, 2012an, 2013an eta nik ulertu barik ze gertatzen zen hor soratuta alde batetik bestera galdezka. Orduan konturatu nintzenean nik erabaki nuen ezin zitzaiola hori beste inori gertatu. Orduan lan egingo nuela beste familia batzuei informazio hori emoten. Eta gero Ekairen suizidioa gertatu zenean ja gero eta gehiago entzuten zan enean jende gehiago identifikatzen zuen etxekoa eta gehiago etortzen ziren eta momentu batean batera zinak ziren nire lana eta elkartean egiten nuena. Eta orduan esanen benga, aurrera. Baditut bi seme eta alaba bat eta seme bigarrena izan zen hori Altsasu auziaren hori kokatzen duguna. Eta bai, aldatu zidan bizitza asko. Bueno, orain ni diputatua naiz, horrengatik. Orain politikan murgilduta nago, lehen militantziaren aldetik beste modu desberdinez, orain militante eta baita ere, bueno, ja, kargo instituzionala. Orduan, zen dana gure seme bigarren semearen inguruan. Alabai atxetik kanpo bizi zen, eta zegoen hirugarrena, eta nik orain aitortzen dut askotan txikia hor geratu zen. Osea, gu geunden, saiatzen ginen ama eta aita izaten, baina bigarrenaren kasuak jantzigun dana.
nik nire beste militantziak utzi behar izan ditut, ze beste familia askoren aurpegia naiz, eta politikoki oso ezberdinak. Orduan nik murriztu behar izan ditut gauza asko, eta momentu batean horrek mindu nau, eta bueno, hor ere sakrifizio bat egin behar izan dut. Personala politikoa dela, argi ikusten dugu, bueno, bi kasuetan. Nik oraindik historia honekin esan dizuet, oso hurbil daukat, eta orain badaude hainbat momentutan emozionatzen naizela. Azten da ematen du tekla bat ikutzen didatela eta bapatean hasten naiz negarrez, orduan baditut min askok, emozio askok oraindik ez ditudala, bueno, kokatu bere lekuan, eta hori, nik oraindik hor dago, hor dago historia, eta denbora beharko dut, eta laguntza ere, ni ari naiz orain laguntza eskatzen, ari naiz, osea, terapia egiten, kokatzeko gauzak bere lekuan, bai, bai, gogorra izan da, bai, bai. Orduan, egin ditugu gauzak, egin dugu aurrera, utzi dugu, azala, larrua, baina bere kostea badu. Hor zaudenean murgilduta ezara konturatzen, dan aurrera benga, baina, bueno, orain ni ari naiz bueltak ematen, ari naiz ikusten koste handia egon dela, koste pertsonala. Ni pixka bat hasieran, hasi nintzenean, bueno, ba, testu ingurua zen ezjakintasun handia zegoela, baina ez zegoen jarrera negatibo bat. Eta autobus laranja atera zigutenean, jende guztia atera zen gure alde, eta gerora egin du okerrera. Gaur egun askoz ere jarrera negatiboagoa daukagu, testu ingurua beste erabatekoa da. Aurrera pausuak ere eman dira, ez? Jakintasuna, zena dut hor, ezagutza gehiago dago. Baina nik orain sufritzen dut gehiago TERF mugimendu horrekin, ez dakiz zer, bueno, eraso pertsonalak sareak itxi behar izan ditut, oso gaizki pasatzen dut. Kontra, jaso izan genuna oso txikia, oso alde txikia. Hombre, hurbiltzen bagara, joaten banaiz ni Madrilera, hor ondoan daukadana, izugarria da baita ere, izugarri, osea, hor dago, daukagu ondoan Vox. Eta Voxek botatzen dituen astakerik eta ikaragarriak dira, eta ezin dugu ahaztu hor daudela. Eta ez bakarrik Vox, hor da dago eskuina baita ere, Espainiako eskuinak nola dagoen. Orduan, alde horretatik hor daukagu, baina nik uste dut, hainbarneratuta daukagu orokorrean, hemengo, ez dakit, Euskal Herria Bildun, lehen agian Ezker Abertzalean ere jasan izaten zuenak, orain zabalagoa da proiektua, baina barneratuta daukagu, horri ez diogula kasu egin behar. Ez daukagu, Madrilen, badaude politikoak oso azal fina daukatenak. Nire kasuan oso horreza da, izarren gatik iritzen nintzen, hori ikusi nuelako ez ezaguna zela guztiz errealitate hau, eta oinarri akademikoa eta teorikoa behar nuela, ez bakarrik aktivismotik baizik eta. Eta zuk esan duzun bezala bel, niretzako izan zen mundua beste modu batean ikustea, eta gauza askok enkajatu zuten, eta bueno, niretzako gero transexualitatetik aparte, ba egon naiz ere AEPS-eko juntan, AEPS da Asociación Estatal de Profesionales de la Sexología. Ni nengoen garai horretan feminismoan, nire militantzian ere, eta orduan nik uste dut feminismotik hasi nintzen ja sexologiara hurbiltzen. Ni gogoratzen dut, lehendabiziko gauza hasi berri, intersexualitatearen teoria azaldu zidatenean, neure burua ulertu nuen eta neure buruarekin erosoago egoten hasi nintzela esan nuen, ostras, baina hau, zer erreza, eta zelan ez da osabalduagoa,
erantzun asko ematen ditu, ez? Eta identitatearen eraikina, oza, nola eraikin, eraikitzen den prozeso biografiko hori. Ez dana dela biografikoa, dala dagoela interakzio horretan. Eta... Gero, epaitzeko, jendeari epaitzeko edo joera hori, edo daukagun joera hori, nik uste dut, hartzen ditugula tresna gehiago ez erortzeko horretan, ez? Naiz eta, bueno, hor, baina hori, ba, ulertzeko, entzuketa aktiboak, eta ulertzeko, esateko, bueno, eta zu zer, hola, zu horrela, pues horrela. Osea, ez esateko, nik definitu behar zaitut, ez, ba, zu definitzen zara, ez. Ni, egon nintzen eskolaen, baina, suposatzen dut zuk orain egiten duzuna, nik ere horrela ibiltzen nintzen, alde batetik ematen nuen formakuntzan irakaslegoari, familiei, eta gero ikastetxe mugitzen nintzen sexu heziketa lantzen. Orduan, heziketa arloan edo munduan hor murgilduta nengoen. Eta gabezi izugarria dago. Hemen orain planteatzen da, esaten denean eskolae bat hor badela ja korrekin konpondu dela dana, ez da egia. Ze adibidez, arlo batzuk ikutzen dira edo ardatz batzuk integratzen dira asko zarrasagoak, baina naiz eta arloiek ere nik txertatuko nuken sexu heziketaren barruan, baina espezifikoki esaten dena sexu heziketa, irakaslegoak ez du hartzen, ez da implikatzen, beldurra handia dago, ea ze ondorioak egongo diren. Are gehiago ikusita zenolako mugimenduak sortu diren, ba, salaketaekin, eta gero norberak irakaslegoak ez dauka formakuntzarik. Haien bizitzan daukaten sexu heziketak edo jaso izan dutenak, orduan nola izan behar, nola egon behar diren lantzen ez badaukate formakuntzarik. Orduan esaten dute, hori hauentzat. Orduan gaur egun ematen ditugu 6-8 ordu asko jotak kurtso batean, eta horrekin pentsatzen dute ja nahikoa dela eta egiten dela sexu heziketa. Eta ez da hola. Aurrekin lan egiten duten pertsonek ez daukatela inongo oinarririk, magisterio osoan ez dutela ezer egiten horren inguruan. Eta orduan, claro, oso galduta daude, batez ere beldurra ematen die, ze gero formazioa emoten duzunean interes handia daukate irakasleek, ez? Baina beldurra ere, eta claro, familiak aurka agertzen badira, ba hori askotan pentsatzen dugu feminismoa, ala ba, ostras, feminismoan lan handien behar da semeak dituzunean. Lehen aipatu dudan moduan, gazte-gaztetatik egon naiz mugimendu feministan antolatuta. Urte dezente egizanen, eta gero, bueno, ja agian antolatuta hasi nintzenean, bueno, ama izan da ere, alabarekin, bai, gogoratzen dut hori, ba, bilerak egin euskalak eta bera hor margotzen eta izaten genula. Baina gero ja momentu batean, ja, utzi nuen modu antolatu batean. Eta orain adibidez, Euskal Herria Bilduren feminismoen idazkaritzan banago partaide bat naiz, eta bai, erreferentzia feminismoak beti, bai. Ez da alaba izan inoiz, baina nik uste nuen baiet. Eta izarren transitua eta oraindik igual 5-6 urtera, martxoaren 8an, negarra egiten nuen beti, kriston doluan, bukan hor. Ez, nire ikusten nuen nire alabarekin, hau bestea, eta hor gogorra izan zen, entzako. Nik ordezkatzen ditudalako familia oso ezberdinak, eta uste dut lagungarriagoa dela horrela jarraitzea. Zerraite, nik nahi dudalako Pepeko familietan ere aurrak babestuta egotea. Orduan bestela urrunduko nituzke hainbat pertsona, eta nahiago dut hartatu alizatea, aurrei begira interesatzen zaie dana, zaiguna dalako danak urbiltzea, danak ukitea aholkularitza bat, eta euren seme alabak babestea. Eta nik uste dut zentzu horretan hori galduko genukela eta kaltegarria izango zala, ez? Horda, bueno, niretzako galera izan da zentzu batean, baina bueno. Osoaren aldetik eta, bai, bueno, eta beste
Bai. Bai. Baina PSOEk, bueno, irentzi zuen. Bai, Carmen Caldoren eragina nabaritu zen. Hori da. Hor atzera pauzu bat suposatu zuen guretzatze guk ordura arte lortzen genuen konstituzionalaren sententzia bati esker lortzen genuen erregistroan datuak aldatu alizatea la urtekin eta holan eta translege berriarekin 12 urtetik bera ezin da. Hori izan zen Carmen Calvok esan zuelako aurrentzako ez ez. Konparatuta Nafarroako legearekin, Nafarroako legea hobe dago. Bai. Baina baita ere da lege bat hori trans eta LGTBI, osea bai. ez zen bereiztu eta eredua, bueno, pues hortan bai. atera zen. Baina bueno, eta 2017koa da Nafarrokoa. Eta oso ondo egon zen. Gizartean gauzak lortzeko egon behar garela, elkartu behar garela eta ze garrantzia daukan baita ere elkartasuna eta hori bizi izan dut eta jakin izan dut banekien baina hain agerian eta ba kasuarekin eta ze beharrezkoa den ba hori elkartzea jendearekin sortzea taldea eta hori ba sareak sortzea. Baina indarra egiten ez baldin badugu danak elkarrekin gauzak ez dira lortzen. Guk gauza pilo bat lortu ditugu, legeak eta protokoloak ez dakiz zer, elkartu garelako, hainbat familia indarra egiteko. Eta bai, hori oso garrantzitsua da.